Gaur aurkeztu dugu Lumak dantzan proiektua. Galdakoko udalak Andramari dantza taldearekin eta Aiko taldearekin gure herrian dantza sustatzeko sortu dugun proiektua. Lumak dantzan jarri dotzegu, galdakostarrak mosoioak garelako eta gure duguna hori da, ezta? Lumak astintzea, mugitzea eta dantzarekin gozatzea. Aurten hasiko da egitasmo hau, helduentzako ikastaro bat eskainiko dugu, baina baita ere aurten prestaketa lanetan ibiliko gara. Datorren ikasturteari begira, gazteentzat eta familientzat beren beregi sortutako proiektuak sortuko ditugu, eta ikastetxeei zuzendutako beste proiektu oso interesgarri bat ere landuko dugu. Lehen hezkuntzako, lehen LH bat eta LH biko ikasle guztiek aukera izango dute euskal dantzak ikasteko eta ez hori bakarrik. Gure ohiturak, gure errituak eta euskal kulturari buruz askoz gehiago